Emozioen basoa. Bazen behin Euskal Herriko mendi berde eta magiko batean baso eder bat. Animalia asko bizi zirenan. Handiena hartz izeneko hartz arrea zen. Hartz indartsua zen, baina batzuetan zerbait ulertzen ez zuenean, korapilo handi bat sentitzen zuen sabelean eta bero pixka bat aurpegian. Egun batean, hartz txabola bat eraikitzen ari zen zuhaitz adarrekin, bere etxolarik handiena. Baina teilatua jartzera zioanean, haize bolada batek, pum, adar guztiak bota zituen. Hartzek berriro sentitu zuen korapiloa sabelean are gogorrago. Tristura zen. Begiak malkoz bete zitzaizkion eta esnif batekin lurrean eseri zen. Bat-batean, ardi izeneko ardia hurbildu zen bere artileleunarekin. Ardik hartzen aurpegia ikusi zuen. Hartz, zer duzu? Zure ahoa beherantz dago, esan zion ardik leunki. Hartzek esnifen artean bere txabolarekin gertatutakoa kontatu zion. Ardi hurbildu eta burukada leun bat eman zion besoan. Hartzek kilima beroa sentitu zuen bihotzean. Lasaitasuna zen. Tristura apur bat txikiagoa egin zen. Hizketan ari ziren bitartean hegan etorri zen txoritxo azkar bat. Txorik adarrak lurrean ikusi eta pio-pio, iseka egiten hasi zen. Ordurako egia lasai zegoen hartz, baina burla haiek entzutean aurpegia gorritzen ari zitzaiola sentitu zuen. Eskuak ukabiletan itxi nahi zituen. Amorrua zen. Ez barre egin, ez ta divertigarria. Horro egin zion hartzek, txoriri ahotso zenez. Txori ikaratu egin zen, barre egiteari utzi zion eta bihotza azkar zioala sentitu zuen. Beldurra zen. Ardi oso azkarra zen eta hartzengana joan zen korrika eta esan zion. Hartz arnasa hartu lotan dagoen erraldoi baten moduan. Puztu sabela. Hartzek arnasa hartu zuen. Arnasa hartu lore bat usaintzen ariko baliz bezala. Eta arnasa bota kandela bat itzaltzen ariko baliz bezala. 5 aldiz egin zuen hori. Haserrea desagertu egin zen ekaitz hodei bat urruntzen ari den bezala. Ondoren, hartzek zerbait ona egiteko gogoa izan zuen. Lurreko adar multzoa ikusi eta pentsatu zuen. Hau elkarrekin konpondu dezakegu. Eta hartzek eta ardik lanari ekin zioten. Eta funtzionatu zuen. Etxolaren teilatua egin zuten berriro. Hartzek eta ardik elkarri begiratu eta irribarre egin zuten begiak distiratsu. Poza eta harrotasuna sentitu zituzten. Egun hartatik aurrera hartzek eta ardik gauza bat ikasi zuten. Korapilo hori, tristura, bero hori, haserrea, edo abiadura hori, beldurra sentitzen duzunean horri buruz hitz egin dezakezu. Eta laguntza eskatzen baduzu edo erraldoi baten moduan arnasten baduzu, lasaitasuna itzuliko da. Eta hor bukatu da istorio hau.